Caja Madriden aurka, beraz irundarrak txapeldu. El Ayuntamiento se quiere sumar a ese homenaje popular haciendo entrega de una placa al Club Deportivo Bidasoa para que recuerde este hecho histórico, este campeonato de España. Gracias, Bidasoa. Eta eskualoi arloan jarraitu beharra. Ziran ikusi duzue atzo Irungo kiroldegian ikusitako eta bizitako giroa eta ondoren gaur kaleetan izandako giro bikaina. Baina Elgorriaga Bidasoako partaideek izan zuten atzo afari berezi bat eta afari horretan ospakizun bitxia eta polita bizi izan zen. Euskal Telebistan izan zen eta ona hemen han gertatutakoaren berri. No le hagas sombra mía. Unidos, el himno de Bidasoa.
Giro bikaina benetan